Nafarroko sokatira txapelketa, Andres Sosa Sakona. Bai, ontsa azkeneko tiraldia da azkenekoa, nik uste dut berri zarebe aldea eramango dula, baina aurretik aprobetsatu nahi duke, beste pelotari badukau, eta gainea, azken bolada hontan, da aspalditxotik, eta geroa, protagonismo izango duena, Toni Huerte, hau amaiurrekoa da, bertakoa, eta amaiur taldean nenia tiratzen duena. Toni, sokatiretik aparte, pelotari ebazea. Hoi da, pilotan aitzen gara, bietan nahi dugu, zaila da bietan jokatzen, baina, sokan guztora eta pilotan ere bai, ez? Baina Ipar Amerika taldean aitzea eta azkeneko aktuazioak zeintzuk izan dira. Oendia lehetat Joku Panamerikano jokatu ginen Mexikon, otsailean munduko kopa, aurreko urtean mundiala, así que horre ere egutegi nahiko bizia izetun dugu, ez? Eta sokari ere ezeltik izin darren, ez? Talde polita dago, amaiurren, eta ilusiokin urren urteko mundiale behira, ez? Da sokatira baldu betagaik pelotan zeko eskuak lehundu ordez takartu ingo du. Hombre. Gara hiru neska talde mundialetara guazela urten, eta, lehia, gure hartan egon dira lehia, eta, kanpokoen artean, bai. Zenbat taldekide zeate, sortzitik gehiago izango zeate, 10 bat? Pues nahiko larri gabiltza urten, bai, beti 10 izonen gara, bai. Bai. Hauxe, hemendik esan dezakeguna, amaitu da, eta oain garaikurrak eta